Ba, ni beti esaten dute bizitza ziklikoa dela, eta beti badago momentu bate musika mota bate jorratzeko edo beste musika bat, ezta? Eta garai hartan, ba, bueno, denbora desente egon ginen ba, zarat ateratzen gitarrarekin, eta, bueno, ba, bai, nola bete erabaki nuen ba, bakarkaritzea, ba, putxo bate bide berriak egiteko, eta esploratzeko, eta gitarra akustikoa jorratzeko, eta nola bete, ba, baita esan dezaket, bai, bakarkaritzea ba, askatasun gehiago ematen dizu ba, konposatzeko eta ni eta lasitasun gehiago baita ere, ezta? Zin azken finean nire etxeko gongelan konposatzen ditute abestiak eta patxadan diz eta asko gustorago bai. Ba, ni denetarik entzuten dute, osea, lehen aipatu duzun bezala, garai hartan loanekin jotzen duenean, ba, Stoner, Doom edo rock pizutzua entzuten duen, eta horrek badoka baita bere eragina gaur egungo musikarekin, gaur egun egiten dudan musikan, ezta. Baina, bueno, baita be, ba, bakarlari asko entzuten ditute, bueno, ba, bai klasikoak, Mikel Laboa bezala edo Neil Young edo baita be berriagoak, ezta, ba, Devendra Banjar bezalakoak, Sigur Rós, Govan Hunt baita be gustoko dut, eta, bueno, haien artean, ba, egiten dutelako, bueno, influentza desinte bat, eta gustora bai, horrekin. Bai. Bueno, unkitu behar zaitu, o sea, nik uste dut erraietatik atera behar duzu olako ba, zure grina eta zure musika, eta nik uste dut bai bihotza edo erraiak jotzen badizkizu, ba, abesti hona izango da bai. See you.